Egunon eta ongi etorriak beste goiz batez zuen irratira. Ongi etorriak ezazu irratira. Gaur ekainaren 9 dugu eta goizeko 10:01 minutu ditugunean bi bekoak etorri dira beraien urte honetako azken zuzeneko ezazutari lanak egitera. Gaurkoan 32. saioa dugu, dena prest dugu, beraz, hasteko prest gaude, entzun dezagun musika pixkat! Gaur, saio hau egiteko asmoz. Sara, Nadia, Aroa, Isko, Ian, Ane. Marco, Estefani, Cristian, Pedro, Eneko, Hugo, Maialen, Ana. Maria Jose, Abraham eta Kevin etorri gara. Egunon! Gogoa handiz prestatu dugu gaurko irratsaioa eta zuen gustokoa izango dela espero dugu. Lehenik eta behin asteburuko eguraldiren berri emango ditute Sarak eta Aroa. Eskuetan daude hitz guztiak. Larunbatean 26 gradu egingo ditu. Eguzkitsua espero dugu biharko. Igandean berriz termometroa 25 graduta da iritsiko da. Eta egunean zehar lainok gadantzen joango dira. Ekaitza arriskua sortuz. Eskerrik asko gure Sara eta Aroa meteorologoei emanduko informazioarengatik eguraldi bikaina dator, aste guztian zehar beraz aprobetxatu dezagun eta hondartzara joan edo mendira edo. Vale, aprobetxatu!
Musika eder honek niri gozea sartzen dit, hemen Irlandan imaginatzen dut nire burua hor dantzan eta pixkate pintxopote egiten Irlandan. Ze janari daukagu gaur jateko, Abram? Lehengo platera lekak patatekin, bigarren platera solomo, raguta, paraskitxo ekin, ogia eta posterako fruta, hor egin. Behin jakin dugunean zer dakagun jateko, jarraian lehiaketa txiki batekin gatoz, badakizuet, asmakizunen txanda iritsi zaigu. Txoi pixkat. 3 asmakizun botako ditugu, eta zuek entzuleak, paper bat hartu, arkatz hartu. Eta baldin badakizue asmakizunaren erantzuna, paper horretan idatzi eta hemen Ezazu Irratiko estudioen kanpokaldean dagoen kutxa txurian bota. Iskok botako digu lehenengo asmakizuna, prest Isko? Bai. Nahi duzunean. Ilunpea begiak bizi-bizi animali honek baditu gutxienez 7 bizi. Zer da, zer da? Berriro botako dugu, bigarren aldiz, entzuleak argi izateko, zein den asmakizuna Isko berriz ere. Ilunpea begiak bizi-bizi animali honek baditu gutxienez 7 bizi. Zer da, zer da? Bagoaz, bigarren asmakizunarekin, Nadia, nahi duzunean, barkatu Marko, nahi duzunean, entzun Marko, jarri hemen bestela ez entzuten. Oiar bat teilatu baten gainean dago zein aldetara eroriko da arrautza. Marko berriz egingo dugu, bale? Prest? Vale. Oiar bat teilatu baten gainean dago zein aldetara eroriko da arrautza. Hor bigarren asmakizuna, badoa, 3. asmakizuna, Nadia, nahi duzunean? Alkandora txuria dut, jaka beltza, tente nabil, tauretan ere bai, zer nahi ni? Zer naiz ni? Ni badakit. Ia, bigarren aldiz.
Alkandora txuria du, jaka beltza, tente nabil, eta ureten are bai, zer nahi ni? Hor dituzue 3 asmakizunak, baldin badakizkizu erantzunak, jarri lehenengo galdera, lehenengo asmakizuna, eta erantzuna, bigarrena, eta erantzuna, eta hirugarrena, eta erantzuna. Eta hemen Ezazu Irratian estudioan kanpokan dagoen, kutxa txurian bota etxean zaudetenak, ez baldin badakizue, ezin baldin bazarete etorri eskolara, e-mail bat badaukazue, guri erantzuna bidaltzeko, ezazuirratia@sasoetazumaburu.eus. Bueno, barre batzu botatzeko presaudete? Bueno, ba, ben gatoz, txisten txanda da! Marko, nahi duzunean, bota gure belarriak barre egiteko prest daude. Zendagie, betaurrekoak behar ditut. Bai, hau ez, baita ambulategia eta beharna baizik. Urrengo txistea. Ama, zuge batek koska egin du, kobra ez, doainik. Zein ta gehien agitzen duen fruta? Mandarina. Karo, mandarina. Oso do. Zionak. Txiste guzti hauek Ezazu podcast atarian bilatuko dituzue, beraz, nahi duzuenean, sartu sasoetazumaburu.eus gure webgunean, eta bertan izango dituzue Ezazu podcast atarian txisteak entzuteko nahi eran. Ez dakizula dantza egiten, jarraitu musikari aldakak mugitzen, lotxarik gabe izango zara zure jabe. Zure beldurra handiena besteak pentsatzen dutena. Jarraian, azteko berrien txanda da. Ze berri daukagu gure, etorri zaizkigu ona gure Ana eta Irurzun, eta Ane. Zer dakazue kontatzeko entzulei, ze berri izan dugu aste honetan? Nahi duzuenean. Hasi. Bihar larunbata eskolako festa multikulturala ospatuko da. Tailerak, puzgarriak, zumba eta beste gauzak asko egongo dira. Animatu! Bihar bai, eskolako jaialdia ospatuko da, animatuta parte hartu, hainbat ekintza egongo dira, eta batez ere hori, izango da festa multikulturala.
Eusko Jaurlaritzak berri txar bat zabaldu zuen atzo. Hurrengo ikasturterako gela kopurua 24 jaitsiko dela ea gure eskolan ez den horrelakorik gertatzen. Bai, Ane, eskerrik asko datu horrengatik, bai, 24, honi gaur entzun dute 28, baina hor txibiliko da, bai, 25, 30, 24, 28 inguruan, horrek suposatzen duena da. Ba, nik entzun dut 2030erako, gu 400 ikasle baldin bagara, ba, 400 ikasle bietatik 30, ba, 120 ikasle gutxiago izango ditugula. 120 ikasle gutxiago, hainbat eta hainbat irakasle gutxiago. Bueno, entzuleak, eta batez ere etxean zaudetenak, guk umeak behar ditugu, Txake, jota fuego! Osondo, bueno, musika pizkatekin jarraitu baino lehenago, zuek badaukazue, asmorik badaukazue eskolara etortzeko, eskolako jaialdira etortzeko? Bai. Oso ongi. Eta zer gustatuko litzaizuke, zertan parte hartuko duzue? Baskarian? Bai. Eta puzgarrian. Puzgarriak egongo dira. Puzgarriak gustatzen zaizkizue? Bai. Ez da, hor saltoka, ibiltzeko, txiribueltak ematen, ez da? Heziketa fisikoa da honena, Eta tailerrak. Tailerrak? Tailerrak ere oso garrantzitsua dira, eta musika. Musika, tailerrak eta heziketa fisikoa da oinarria, bizitzaren oinarria, hori egin genuen pandemian. Heziketa fisiko, musika, eta, tailerrak, pastelak, sukaldatu, bai? Bale, biharko guraldi oso ona dator. Eta eukiko duzue urfesta edo egingo duzue? Urfesta ez? Ba, gomendagarria da, urfesta egitea. Bale, hor proposamena, urfesta egitea. Oso ondo pasa, Bai. Te vas a recetar, disfruta de la calle y revienta a privar. Madera currante y privando. Si vienes aquí porque quieres bailar y te gusta lo que más el ska, con cara de idiota te vas a quedar. Iruña es heavy metal. Aquí puedes venir solo para olvidar. Tienes 8 noches para beber y desfasar. Aquí puedes venir solo para olvidar. Osongi, jarraitzen dugu Ezazu Irratiko saioarekin, 32. saioarekin, 10 eta 19 minutu ditugunean, Maialen, Hugo, Pedro eta nire tokaio Eneko etorri dira. Egunon? Gogoratu hemen. Oso ondo, gogoratu hemen irratian Eneko gogoratu lasai hitz egin behar dela, oiukatu gabe, ze mikroak jasotzen dute gure ahotsa, eta entzule guztiak, mundu guztia dago entzuten zuei. YouTubeen Ezazu Irratia jarri eskero, mundu guztitik entzuten da. Behin jaso genuen Ameriketatik eta bai, idatzi ziguten. Entzuten gaude Ezazu Irratia eta goraintziak eman mesedez Estefaniri edo, Jennifer, ez dakit hori, eman zinozkioten goraintziak. Orduan, Ameriketatik ere bai entzuten gaituzte, Beraz, ondo ahoskatu, bale? Osongi, bai, asteburuko agendaren berri emango dizuegu jarraian, badakizue bihar badaukazuela eskolako jaialdia, eta zer gehiago egin daiteke, Maialen eta Hugo, zer gehiago egin daiteke asteburuan? Txoi pixkat, Maialen eta Hugo. Bai, adibidez.
kukukaren antzerki eta dantza emanaldiak Manuel Lekuona kulturetxean izango dira. Euskal dantza eta sorkuntza emanaldiak lehen modalitatean HH5, LH1 eta LH1B taldeek ariko dira. Bigarrenean LH3tik DBH Laura gazteak eta helduak. Garbiketa egiten ari nintzela, agertu zara hemen bapatean nire aurrean berriz. Agurtu nazazu laguntasunaren leio ederro horretatik. Kalera irten gara, erabiliz euskara. Erket dantza taldeak ekainaren 23ko San Juan bezperako sokadantza prestatzeko entseiluak egingo ditu. Garaiko etxea Landaberri ikastetxean. Asteartero egingo ditu saioak arratsaldeko 7:00 aurrera ekitaldi horretan parte hartu nahi duen edonor joan daiteke saioetara. Txakun kultur elkarteak ekainak 28ko sorgin dantza prestatzen hasteko deia egin du. Hori da, Laster San Juan, bezpera dato! Teren, trepete, badakizue dantza hori? Ez, sorgin dantza, bai. Bai, ez egin duzu ez da, klaro, ezagutzen duzu, noski, bueno, orduan, beda, sorgin dantza egiteko, egongo da momentu bat, hilaren 28an, Lasarte horian, bai, Lasarte horian, seguro aski izango da erdigunean edo. Bueno, bai, ikusi ditut, zuetako norbaitek parte hartzen du antzerki egiten duzue? Bai, Pedro? Eta egon zarete ja? Bai. Eta zer moduz esperientzia? Ondo? Eta zeri buruz joan zuen antzerkia, ia? Kontatu aldi guzue pixka bat? Bai. Esan? Nola ditzen zen tituloa, antzerkiaren tituloa, badakizu? Txintxinerria. Eta Txintxinerria zuek asmatutako historioa da, ez da? Bai. Ez aizu entzuten ondo, urbildu pizka mikrora, zuek asmatutako historioa da? Bai. Nola ditzen da zuen monitorea? Karla, eta Karlarekin gogoratzen naiz egon ginela hemen, ez da? Ersazu irratian. Zertan ibili ginen, Maialen? Kontatu aldi guzu pizka bat. Zer egin genuen hemen? Grabatu genituen? Guk esan behar dugun... Urbildu mikrora, Maialen. Guk esan behar dugun gauzak. Zati batzuk grabatu genituen, ez da? Eta gero erabili zenituzten antzerkian? Ez zenituzten erabili azkenean? Esan egin zenituzten? Ez, Karlak esan... Karlak esan zuen, igual ez zuen funtzionatzen orduan azkenean audioak. Bueno, galdetuko diogu Karlari. Bueno, ze personai egiten zenuen zuk, Maialen? Katua zinen? Eta nola egiten zenuen? Egin aldi guzu zatitxo bat, mesedez? Gogoratzen duzu? Edo Pedro, zu gogoratzen duzu? Aztu zeizui antzerkia? Zu gogoratzen duzu? A ber, Hugo? Zila bat, 3 zila zegoen, Bai. eta 2 ninja zegoen atzean, eta gero, etorri dira katuak, Katuak etortzen umeak, bai. eta aitonak,
eta gero egin du ta. Beda. Eta dena paratu zen. Gelditzen da. Gelditzen da. Potere hori dauka, gelditzeko poterea. Eta minak lapurtzen dute katuen jostailuak eta arrebaren. Arreba bat ere bai, hurbildu mikrora, Maialen. Bai, Bueno. Irati eta Leia. Bai, igual bai. Eta Zer gehiago? ere bai, aitonak zegoen zila batean, eta gero altatu zen, eta gero egin dute ta, eta zegoen paratuta. Geldituta. Geldituta. Aulkian. Ez, altatuta. Aha, bai. Eta Hurbildu mikrora, bestela ez eizu entzuten ugo. aulkia Mugitu dute, eta gero. Eta orduan harrituta gelditzen dira, karo, ez dute. Bai. Nork mugitu du? Eta gero, hori zan, pero... Erori. bai. Bueno, historia bikaina gaina zuek asmatutakoa, gogo handiz eta animo betez bildu dira ikastetxe desberdinetako ikasleak, Manuel Lekuena kulturetxeko auditorioan, eta egia esan, izugarrizko erakustaldia eman diete beste ikaskidei, antzesle bikainak direla. Ez dizuten, Txepizkat. Bai, bakatu. Oso ongi, eta honekin jarraituta, gure eskolako aurre hezkuntza 5 urtekoak, bidali digute abesti bat. Entzun dezagon, gure HH5eko antzesle eta artista bikainak, ea nola abesten duten. Teron, txaparontia, singerren, ezagutzen duzu abestia? Bibo, abestu nirekin? Bibo, tia. Are, txek ez dauko, preso tximinoia. Ea, entzun dezagun. Txantxibiri gabiltzanian, elorrioko kalian, 14 trompeta jotzen, zazpiaztoren gainean, astoak ziren, txikiak, atxoa berriz kristonak, nola demontre konpontzen ziren, zazpiaztoren gainean, astoak ziren, txikiak, atxoak berriz kristonak, nola demontre konpontzen ziren, zazpiaztoren gainean. Saltzen, txakur txiki baten kara. Osongi, bueno, hauek abesti hauek ikasi behar dituzue, hauek dira klasiko batzuk Euskal Herrian, Eta jakin behar dituzue, bale? Badakizkizue, ez da, baina igual azkarregi doa. Bueno, osongi, zuek zer kontatzera etorri zarete Pedro eta Eneko, zuek zertan ibili zarete, zer proiektutan ibili zarete murgilduta, ia? Pedro? Hilabete honetan proiektu berri bat lantzera hasi gara. Bai? Zein?
proiektuarek hartarekin zerikusia du. Beida. Eskola eta lasarte artistaz beteta daukau, Antzerkia, margolanak, Ondo, gustatzen zait. Segi. Bigarren mailan egokitu zen gure artista Joan Miro da. Joan Miro, ezagutzen dut, Nik daukat tasa bat Joan Mirorena. Kafe hartzeko. Segi. Miro margolaria eta eskultorea izan zen. Bere margo surrealistengatik ezaguna da. Animaliak marraztea atsegin zuen, batez ere beraien begiak. Niri asko gustatzen zait, egon nintzen. Ikusten kontzertua jarraian entzun dezagun laugarren mailak prestatu diguten audio ipuin ederra. Nola dastatu ilargia. Bueno, badakizue gu bosgarren mailan audio ipuinak egiten gaudela. Sartu zarete, entzun dituzue bat edo bat entzun duzue? Zein, zein adibidez? Atzo, abeda? Asko, adibidez, zein? Zein entzun duzue? Zein da gustatu zaizuen apillo bat? Entzun duzue pigmeo txikia? Ez? Zein gehiago entzun duzue? Oio guztia? Ez. Audio ipuinak entzun dituzue? Bai. Baina nun? Gelan? Irratitik? Bale. Eta zein da gogoratzen duzuena horrela gustatzen zaizuena? Bona, hain ez zaizu etortzen, ez da burura, ez da? Urduri daude, Pedro? Ez duzu gogoratzen. Pedro inoiz baino urduria. Loziluen lehengo etortzen zinen honean eta botatzen zenituen parrafada batzuk, Pedro. Bueno. Guain isiri dao. Bueno, Granadan gelitu zaizu, engaina. Ez? Bueno, oso ongi. Bueno, jarraian entzun dezagun laugarren mailakoak bidali diguten audio ipuin ederrau. Nola dastatu ilargia.
Nola dastatu ilargia. Aspaldi zebilen animaliak pentsatzen nola dastatu ilargia. Geza ote zen edo gazia. Halako batean, dortoka txiki mendi altuena igo zen. Handik ilargira iritsi ahal izateko. Mendi tontorretik ilargia gertuago zegoen, baina hala ere dortokak ezin izan zuen ukitu. Orduan elefantean deitu zion. Elefante etorri, nire bizkarra igota ilargia iritsiko gara. Ilargia pentsatu zuen jolasean ari zirela, eta elefantea hurbiltzen ikustean gorantz egin zuen apur bat. Elefanteak ezin izan zuen ilargia ukitu. Jirafari deitu zion. Jirafa etorri. Jasen dut. Nire bizkarrean igota ilargia iritsiko gara. Baina jirafak ikusitakoan ilargia gorat egin zuen. Apur bat. Lepoa luzatu eta luzatu harritu bastean ere ezin izan zuen ilargia ikutu. Eta zebrari deitu zion. Zebra etorri! Nire bizkarrean igota ilargira iritsiko gara. Ilargia gustatzen egin zitzaion jolas uran, eta gorat egin zuen apur bat. Zebrak ezin izan zuen ilargiak ikutu, eta lehoiaren deitu zion. Lehoia etorri! Nire bizkarrean igota ilargira iritsiko gara. Eta ilargiak lehoi ikusten gorat egin zuen apurtu bat berriz. Oraingo ere ezin izan zuten ilargia ikutu, eta azerari deitu zioten. Azeria etorri! Nire bizkarrean igotan ilargira iritsiko gara, bai erorixe. Azeria ikusi zuenean ilargia gorat egin zuen apur bat eta tximuari deitu zioten. Tximua etorri! Oraingo honetan bai lortuko dugu nire bizkarrean gainean igota ilargira iritsiko gara. Ilargia tximua ikusi orduko gorago egin zuen. Tximuak ilargia usaindu bai, baina ukitu bai, zera eta zaguari deitu zion. Zagua etorri! Igo nire bizkarrean ikusiko duzu nola iritsiko gara. Ilargia orduan xagu ikusita ahoixe esan zuen. Horrelako animali txikia ezingo nau harrapatu. Eta jolas aspertuta zegoen lekuan geratu zen. Orduan sagua dortokaren gainean igo zen, elefantaren gainean, jirafaren gainean, zebraren gainean, lehoiaren gainean, azeriaren gainean, tximuaren gainean, eta koska eginda niam ilargiaren zatitxo bat hartu zuen. Denen artean banatu zuen zatitxoa, eta ilargia dastatzen denek dastatu ahal izan zuten nork bere gustokoen zuen uraxe. Gau hartan denek elkarrekin egin zuten lo. Arrainak dena ikusten haren ez zuen ezer ulertu. Hainbeste neke ilargira iritzeko ez duzuek ikusten hemen bertan uretan
beste bat daukagula. Bueno, elkarlanaren metafora bat, Bueno, metafora edo elkarlana sustatzen duen ipuina, bai? Oso ongi, eskerrik asko laugarren maila, nahi duzuenean hemen prest eukiko gaituzue podcast bezala grabatzeko eta audio ipuin berri bat, beste bat, zintzirik atzeko. Oso ongi, jarraian hemen daukagu, entzun dezagun, 6. mailakoak egin dute ikasturte bukarako irteera. Bai? Entzun dezagun, ea ze kontatzen diguten eta nola joan diren. Gu 6. mailako ikasleak gara, eta gaur ikasturte bukaerako irtera kontatuko dizuegu. Aurrera, Sindi? Maiatzaren 31ean 6. mailako ikasleok Gasteizera joan ginen. Naiz eta bidaian lagun batzuk maleatu bozik joan ginen. Aurrena, Gasteizko Horma irudien ibilbidea egitera joan ginen. Burujieria plazan geldituta ginen, gure gitarekin. Ainoak Horma irudiak pausoz nola egiten diren azaldu zigun. Lehen bizi auzokoekin biltzen dira eta horman margotzea proposatzen dute. Gero artista bolondresak eta auzokoak biltzen dira hormalen irudia adosteko. Ondoren bozetoa marrazten da eta kuadranteek banatzen dira. Bukaeran bolondrez bakoitzari kuadrante bat ematen zaio margotzeko. Ondoren gure bigarrengo gida etorri zen, Marian, eta berarekin ibilbidea egin genuen, almendraren zehar. Gasteizeko alde zaharrean zehar horma irudi batzuk ezagutzeko. Marianekin ikusi genuen horma irudi bakoitzak izen eta esanahi zehatzak zituela. Hizkuntza desberdinetan adierazita zeudela eta horma irudia margotzen parte hartu dituen guztien izenak ageri zirela beti iskin batean. Ikusitako horma irudietan artean generoen arteko berdintasuna lantzen zuena bereziki gustatu zitzaigun. 11 egin eta gero autobusa hartu eta Mendizorrotzako igerilekuetara joan ginen. Itzaletan bazkaldu genuen eta gero uretara gozatzera joan ginen. Aurrena kanpoko igerilekuetara eta ondoren akuaparkera. Autobusean bueltan ederki pasa genuen abesten. Gora 6. maila! Osongi 6. maila, bai, irtera interesgarria ematen du, artelanan azterketa ikustera edo kaleko artea, Bueno, ikusten dugunez hemen artelanez ingurututa gaude, hori da kultura, kultura gabe ez gara ezer, orduan babestu dezagun kultura, musika, margoa, kirola, edo zein motatako kultura. Jarraian hemen gurekin klasikoetan klasiko bat, zer da hau, ane? Pertson izkutua.
Bueno, lehenik eta behin, aurreko asteko pertsonei eskutua zeinek asmatu zuen ikusiko dugu. Aurreko asteko pertsonei eskutua entzun zenuten irrati aurreko astean? Bai, eta zein zen pertsonei eskutua zen? Jangelako monitora bat, oso jatorra? Bueno, ikus dezaguna. A ber, asmatu duten? Hane, sartu eskua kutxa berdean, eta ia asmatu duten. Erakutsi niri pizkat. Bai, asmatu du. Zein dek asmatu du, zein zen pertsonei eskutua? Pertsonei eskutua zein? Aintzane. Aintzane zen pertsonei eskutua, eta asmatu duena da lehengo Maiakoa. Bai, lehengo maila zein? A. Eta nor da? Ales. Ales! Lehengo ako Ales, etorri zaitez gero Ezazu Irratiko estudioetatik zure sari bikaina jasotzera. Jarraian, gure aste honetako pertsonei eskutuaren pistekin hasiko gara. Erne Belarriak horretarako dauzkagu Ian eta Ane. Prest zaudete, Ian eta Ane? Bai. Bueno, nahi duzen hasi, lehengo pista. Marrazkia bizidunetako bikote bateko pertsonaia da. Bikote horretako pertsonaia handia da. Grisa da. Etengabe korrika dabil. Torpea da. Etengabe korrika dabil. Hori aurreko pista zen, falta zaizuna da hau, falta zaizu hau. Beti borrokatzen dabil. Hori bai. Esnea edaten du. Zagua harrapatu nahi dabil. Bi boteak ditu. Katua da. Nor da? Nor da? Bueno, asmatzen duzuen orden. Nik uste dut pertsonei eskutu honetako pistak argi gelditu direla. Zue badakizue, ez esan, Badakizue, Stefani? Bale, osongi. Bueno, baldin badakizue nortzu diren pertsonei eskutu honetako pertsonei eskutuan orden, azte honetako pertsonei eskutua, zer egin behar dute gure entzulek? Papera eta arkatza hartu eta idatzi paper batean eta kutxa berdean sartu. Osongi, Ane, bikain. Eta etxean baldin badaude, nola egiten dute? Imeia mandatu bidali eskolako irratiko imeiera. Irratiko imeia da, hor urdinez daukazu, beda, irakurri. Ezazu Irratiko saso eta sumaburu eus. Ezazu Irratia bildua saso eta sumaburu eus. Animatu, sari bikaina gaudeta. Eta jarraian, urte betetzen txanda. Estefani, nahi duzunean, zeinek betetzen ditu aste honetan urte betetzeak? LH3ko Oskar eta Dabil. Soriona! LH4ko Nora eta Arons. Soriona! LH5eko Valeria. Valeria, LH5eko Valeria. Soriona! LH6ko Sofia eta Sara.
Soriona! Soriona guztioi, oso ongi! Iritsi gara gure 32. saioaren bukaerara. Azken aurreko saioa, saio bakarra gelditzen zaigu aurten egiteko, zuzeneko saio bakarra. Eta horrek esan nahi du, ikasturtea joaten ari zaigula, urrengo astean, ez urrengoan bukatuko dugu. Eskola, zer modu zabiltzate? Eskolan, ondo pasatu duzue aurten? Bai. Asko ikasi duzue? Bai. Adibidez, zer ikasi duzue, lehen urtean ezen egitena? A ber, gauza berri bat ikasi duzuena. Karmelekin edo Izarorekin. Biderketak ikasten ari gara. Beda ze ondo, biderketak oso garrantzitsua dira, Oso garrantzitsuak. Zatiketak oraindik ez? Ez. Bale, zatiketak 3. mailan hasten dira. Oso ongi, ze asteburuan ze plan daukazue? Bihar etorriko zarete eskolako jaialdira? Bai, eta eskolako jaialdian zer egingo duzue? Puzgarritan ibili, zer gehiago? Tailerrak, zer gehiago? Juan koloretako festarak. Koloretako festa, hori nun dago? Lasarten? Bai. Ah, bale, eta zer egiten da hor? Dantza? Bai. Eta botatzen dute polboak kolorerenak. Ah, bale, eta zuk egiten duzu jaso lurretik ero? Ez, bale. mantxaturenak. Ah, zikindu, bida, niko ez nekien, bida, ez dut ezagutu inoiz nikolako festa bat. Bale, botatzen dituzte alako hauts batzuk koloretakoak, eta orduan zuk eramaten duzu kamiseta txuri bat, eta kolorez betetzen zara. Bai. Hor dakazu idea, bai, nahi baduzu kamiseta bat margotu, Kristian, ezta? Eramango duzu hori. Zer moduzu, Kristian, ondo zabiltza? Bai. Bai, ezta? Zer moduz aurten heziketa fisikoan? Gustora? Bai. Igeriketan oso dibili zara, aurten, ezta? Bai. Zer ikasi duzu igeriketan? Egin duzu krol? Bai. Eta zer gehiago? Nola ditzen dezen zure monitorea, igerilekukua? Gogoratzen duzu? Bai. Nola ditzen zen? Julen? Kristian? Ez. Bale, bueno, hor etxeko lana, bale? Pentsatu haber nola ditzen zen. Bueno, besteok, entzule maiteok, iritsi gara saioaren bukarara, eta agur esateko txanda iritsi da, beraz, ondo pasa asteburuan, aio, pelaio! Aio! Garbiketa egiten ari nintzela, agertu zara hemen bapatean nire aurrean berri.